Kaixo, dakizuen bezala gaurko webinar honen helburue tarifen egitura berrin inguruko informazioa bazkidei helaraztea izango da, eta besterik gabe gaurko saio hau nola banatuko dugun jakinaraziko dizuegu. Lehendabizi araudin inguruko zertzelada batzuk emango dizkizuegu, gero oinarrizko gako batzuk, gero kontratu mota bakoitzen aldaketan sartuko ga, eta gero bereziki kontutan hartu beharreko gako batzun inguruko xehetasunek emango dizkizuegu. Araudiri dagokionez, aldaketa hau, Europear Batasuneko zuzentarau baten transposiziotik heldu da, eta Europear araudiri egokitzeko helburue dauke. Bestek beste sisteman eraginkortasunerako presioen seinalea ematea, adibidez, instalatutako potentzia eta eskaeran gailurre orekatzeko, beste baltetik adibidez kostun banatzea, eta ustezko mugikortasun eta klimatizazioa elektrifikatzen laguntzea. Aipatu behar dugu baitare, orain arte nolabait peajek deitu diogun zaku baten sartu ditugula erregulatutako kostu guztik, eta momentua ikusten dugula bereizteko kasu hontan ATR prezioak izango liekenak. Eta bertan bi kontzeptu bereizi behar ditugu. Batetik peajeak, CNMSek zehazten ditu, eta kasu hontan garraioa eta banaketak suposatzen ditun kostuk kubritzeko egiten den ordainketa bat izaten da, eta beste alde batetik bestelako karguk. Ministerioa, kasu honetan mitekok ezartzen ditunak, eta die araututako bestelako gastuei, sistemako bestelako gastuei aurre egiteko ezartzen duen ordainsari bat. Eta oinarrizko gako batzutaz hitz egiten balin badugu, jakin behar du lehendabiziko gauze da, aldaketa hau automatikoa izanen dela, migrazio automatiko bat izanen da, gaur egun indarren dauden ATR tarifetatik berrietara, apirilen batetik aurrera emanen di aldaketaok, 6 hilabeteko epe bat aurre ikusi du guzti hau egokitzeko, honek esan nahi du aldaketak ez diela bapatekoak izanen, baizik eta apirilen batetik hasi eta iraile bukaera arte bitarte edozein momentutan eman daitezkela aldaketa horik. Aldaketaok, jakin behar duen beste gauza da, kontratu guzti eragiten diela. Eta aipagarrina energia ordun araberako diskriminazioa denantzako derrigor izango dela, eta daukeanak ordutegik aldatuta ikusiko dituela, eta beste alde batetik potentzian, periodo edo denbora tarte gehiago izanen diela, eta konsumo gehiegizkoak edo penalizazioak kobratzeko ere sistema berri bat ezartzen dela. Aipatu behar dugu ere, prezioak ezin zehaztu ditugula momentuz, lehen aipatutako ATR prezio horren barrenen, bai peajeetan eta bai mitekoko sisteman karguk zehazten ditun kopurutan, oraindik argitaratu ez dituztelako, ezin dugu prezioa zehaztu momentu hontan. Taula hon nolabait baliokidetza bat ikusten da, momentu honetan dauden tarifak eta egitura berrin izanen dienak, ikusten duzuen bezala erditentzioa desagertzen da, tentsio baxu eta altu arten daude kontratu guztik, zutabe vertikal hortan egungo egitura ikusten denan laburbiltzen die gaur egun dauden tarifa guztik, eta ikus dezakegu nola egitura berrin simplifikatu egiten da nola bai, 3.0 eta 2.0 barkatu eta 2.1 tarifa guztik, 2.0 OTD-ra pasako die, eta ikusten duzuen bezala 3.0a 3.0 TD-ra, eta goi tentsioko guztik 6.0 tarifak izatera pasako die.
Berezitasun bezala hemen ere 3.0 TDVE ikusten duzue eta goi tensioan edo tensio altun baita ere 6.1 TDVE eta horik ibilgailu elektroantzako sortu dien tazi batzuk die, baino publikoak, rekarga puntu publikoak izan behar du. Momentu hontan 2.0 TD-tara pasako ga eta zehazki tarifa honi dagozkion aldaketak aurreratuko ditugu. 2.0 TD tarifak esan dugun bezala, hemendik aurrera 15 kilovatio dainoko potentzia duen kontratu guztik bilduko ditu. Bai, ez da aukeratzerik izanen, potentzia hau kontratatutako potentzia alakoa baldin bada, ez da aukeratzerik izanen ATR tarifa. Beti ere potentzian ikusten dugu aldaketa nabari bat badaola, bi kontratatzen izanen ditugu, alde batetik gauezko orduntzako, gaueko 12-tatik goizeko 8-tarainoko potentzia bat kontratatu dezakegu, eta goizeko 8-tatik gaueko 12-tara bitarteko beste potentzia bat. Ikusten duzuen bezala, ondoan agertzen den beste gurpil hortan, gai egunek eta asteburuk aipatzen ditu, hain zuzen ere, guztiok gauen bezala denbora tarte sakonunekoak izango dielako. Hau da, gauez kontratatu dezakegun potentzia, izango da gero asteburu eta jai egunetan izanen duguna. Eta energiari dagokionez berez, ikusten duzu baita ere, 3 denborartera goazela, ordutegin nahiko aldrebesakin, kostako zaigu pixko bat ikastea, baino azkenen 8 orduko 3 tartetan banatuta dao, 8 ordu die puntan, beste 8 lauen, eta beste 8 sakonunen, eta potentzian bezala jaiegun eta asteburu guztik sakonunekoak izango die. Eta behian agertzen den bezala hor daude desagertuko dien tarifa guztik. Fakturazioari dagokionez, ATR tarifa hauetan 2.0 TDF-etan kobratuko zaiguna, fakturetan agertuko dien terminoan ingurun, hau izango da egitura, fakturan egitura, ATR potentzia terminoa, eta hemen kontratatutako potentzia kobratuko zaigu potentzia terminoaren kostungatik, kontutan izan behar dugu, bi ataletan azalduko zaigula, bi denbora tarte ezberdinetan potentzia ezberdinek kontratatu ditzazkegulako. Beste alde batetik energian ATR terminoa agertuko da, eta hau energiaren prezioa bera eta kontsumitzen dugunakin biderkatuko da, 3 denbora tartetan, oain arte izan ez dugun bezala, edo kasu batzutan gehienetan ordutegi lotuta tarifa bat bagin 2 denbora tarte zen, momentu honetatik aurrera 3 denbora tarte izango ditugu, eta gero beste alde batetik gehiegizko potentziak agertuko die, non eta badakigun 15 kilovatiotik berako kontratu hauetan, etenik gabeko hornidurak badaudela, kalifikazio hau ematen zaie besteak beste argitari publiko bati, edo igogailu edun instalakuntza bati, bombeo sistema bati, semaforoak, berez hornidura eten ezintzaioan puntueri edo kontratuei. Kasu hauetan, IZPA edo potentzia eteten duen gailu bat izan beharren, ordaintzen duguna penalizazio bat da, kontratatu dugun potentzia gainditzen dugun momentun. Eta beste alde batetik kontagailun alokairue, non eta alokatuta daukegun. 3.0 TD tarifa xehetasunetara pasakoa. 3.0 TD ATR tarifei dagokionez, aldaketa nagusina, 3 denbora tarte izatetik 6 denbora tarte pasatzea izango litzeke. Eta ikusten dugun bestela, urten zehar 5 egun mota izanen ditugu. Bata altue, bestea erdi altue, ertaine eta baxue. Egun mota horietan, ikusten dugu guztitan amankomunen gaueko 8 orduk daudela, P6 izango da denetan agertuko dena, eta A motakoa ikusten baldin badugu, azkenen P1 eta P2
izango die energian prezioa momentu hortan ezarriko duenak, B motan P2 eta P3, B1 motara baldin bagoaz P3 eta P4, eta azkenik C motatan P4 eta P5. Eta salbuespen bezala, eta lehen aipatu dugun bezala, D mota izango liekeela larun bat, igande, hau da asteburu, eta jai egun guztik. Non 24 ordu, P6-en prezioa izango lukean, bai energian, eta bai potentziaren kontzeptu. Eta honako taula hontan, oso ongi laburbiltzen da, lehen aipatu dugu guzti, ze ikusi dezakeguna da, egunen zehar 3 denbora tarte daudela, naiz eta hilabete edo ez hilabete guztitan, hor elkarbizidien tarifak edo indarren egongo dien tarifak ezberdinek, tarifak ezberdinek izango dira. Berez, 6 ordu, 8 ordu ditugu gauekoak P6 hortan, eta gero 7 ordu izango ditugu P2 edo 4 eta 9 ordu puntan. Bai, berez, jakin behar duguna da, azkenen egunen zehar ze ordu dien garestinak, merkenak edo ertainek, eta gero ere ezagun urten sasoien arabera konsumitzea. Ikusten duzuen bezala 8 ordu die P6-en, gero, goizeko 9-tik orbitara eta atxaldeko 6-etatik gaueko 10-etara izango litzeke punta edo ordutegirik garestiena, naiz eta urteko sasoi ezberdine izan, eta laue berriz, goizeko 8-tatik 9-etara izanen dugu ordutxo bat, eguerdiko ordu bitatik 6-etara eta gaueko 10-etatik 12-etara. 3.0 TD tarifen fakturazioari dagokionez ere, hemen esan bezala, 3 denbora tarte edo periodo ditugunez, potentzia terminoa ere 6 periodotan agertuko da, eta potentziaren prezioarengatik biderkatuko da. Beste alde batetik ATR energiaren terminoa ere hala izango da, kontsumoa energiaren prezioa dagokion denbora tartean, eta aparteko kontzeptu bezala gehiegizko potentzia ordainduko da. Lehen kontratu mota hontan normalean potentzia terminoan agertu izen dena, baina aparteko derrigor, aparteko kontzeptu baten agertu behar do gehiegizko potentzia hori. Eta energia erreaktiboa, induktiboa kasu hontan, ematen den kasutan, hau aurrerago xehetuko dugu. Eta beste kontratuetan aipatu dugun bezala, kontagailun alokairue, non eta berdin banatzaileana balin bada jabetza. 6.isa TD kontratotara pasako ga. Ok goitensioko hornidurak die, kilovoltio bat baino gehiagoko tensioa duen hornidurak, eta tarifabrik horrik zuen bezala 6.0 TD, 6.1 TD, 6.2 TD, 3 TD eta 4 TD izango die. Hemen barne geldituko da lehen 3.1a zeukean hornidurak. Tarifa hau desagertu egiten da, eta 6.isa tarifa izatea pasako da, dagokion tensioan arabera, dagokion tarifara migratuko duelaik. Potentzian, desagertzen da leno beti ere 10 kilobatiotik gorako potentzia behartzun izan denbora tarteetako baten, eta beste alde batetik, aipagarrie baitare, tarifa hoitan leno 6 berkin lan egitea ohituta baldin bat zeuden ere, ordutegik aldatu egiten dira. Beraz, aipamen berezia behar diogu honi. 6.isa TD tarifen fakturazioari dagokionez, hemen ere aurrekoatan bezala, alde batetik potentziaren terminoa kontratatutakoaren arabera kobratuko da,
6 denbora tartetan, eta hilabete bakoitzen dagokionari, ATR energiaren terminoa ere, energiaren prezioa dagokion kontsumoakin eta denbora artearekin bilkatuko da, eta aparteko kontzeptu horietan bat gehitzen diogu. Batetik gehiagizko potentziak kobratuko die, hornidura hoitan, besteat alde batetik lehen kobratzen zen bezala energia erreaktibo induktiboa, ez leno etzuna bizenik, baino kobratzen zena erreaktibo induktiboa zen, eta beste kontzeptu berri bat agertuko zaigu erreaktibo kapazitiboa deitzen zaiona. Honetaz gain, kontagailuna lokairue. Eta aurrera egiteko bereziki kontun hartu beharreko gako batzuk azpimarratu nahi ditugu. Tarifa guztiei eragiten dioa eta azkenen ordutegi eta periodifikazio aldaketak. Gaurko helburua izango da nolabait bakoitze jabetzea non daon, nora doan, eta ez nola eragin diezaioken azkenen aldaketa honek, bai? Demandak edo eskaera programatzeko aukera aztertzea, ez dakit jardueran arabera, gertadateke konsumo batzuk desbideratu alizatea, merkego dien denbora tarte hoitara, eta geroztea batetik ohituren berrantolaketa. 2.0 TD tarifetan aipagarrina, derrigorrezko, lehen aipatu dugun bezala, derrigorrezko bi potentziena izango litzeke, eta beste alde batetik energian izango ditugun 3 denbora tartena. Honi etekinen nola atera pentsatzea izango litzeke kasu hontan gakoa, badirudi potentzia jeistea eta gauekoa eta asteburu uztartzeko izan daitezkela jarduera edo erabilpen berezi duen hornidura batzuk, eman dezagun bulego bat izan daitekela gauen jardueraik ez dagoana eta asteburutan ere ez daukena. Edo nolabait udal edo partikular enpresan daiteken ezein hornidura beti ere burutan jardueraik izan ez dun hornidura batentzako. Eta energiari dagokionez berriz, jakinda baitare 3 denbora tarte izango ditugula derrigor, ikustea nola uztartu eta lehen esan dugun bezala nola egokitu gure kontsumoak azkenen eszenatoki berri hontara. 3.0 TD-tan aipagarrie da potentzia 6 denbora tarte izatez gain gorantzakoak izan behar duela. Hau da, P bat izango da potentzia txikina eta P6 arte berdine edo handigoa izaten joan beharko du. Eta jakin behar dugun beste gauza bada ere, kontratu hoin 3.0a, kontratu hoin migrazio automatiko hori nola gauzatuko den. Guk kontrakorik esaten ez baldin badugu, 6 hilabete hoitan, lehen aipatu duen apiriletik iraile hilabete hoitan, potentzia egokitzeko aukera izango da, salbuespen bezala, ze badaki urten behin egin daitekela potentzia egokitzapen bat, kasu hondan 6 hilabete hoitan aurre ikusten da aukera izanen dugula beste egokitzapen bat egiteko, baino hasierako migrazio automatiko horri dagokionez, momentu hontan P baten daukeguna, tarifa berriko P bata izango da, eta P2 daukeguna izango da P2, P3, P4 eta 5 automatikoki izango du. Gaur egungo P3 berriz izango da P6era pasako dena, berez altuena izango den potentzie. Eta energia ere urtekotasune kasu hontan 3.0 TD-tan berri edea da, leno ohituta geunden egunen 3 ordutegi ezberdin izatera, baino ez urteko hilabeten arabera prezioak, tarifan prezioak, bai energian eta bai potentzian ezberdinek izatea. Urterokotasun hau berez berri da, tarifan mota honentzat. 6.0
TD tarifetara baldin bagoaz, hemen lehen aipatu dugun bezala, penalizazioa erreaktiban penalizaziotan kontzeptu berri bat agertzen zaigu, erreaktiba induktiboa, lehenoko erreaktiba dena berdin kobratuko da, non eta P batetik P bostera erregistratutako energia erreaktibo horren euneko 33, aktiboaren euneko 33 baino gehiago baldin bada. Eta beste alde batetik, kapazitiboa esan dugun hori, transformazio zentro propioa edo goi-tensioko horniduretan, kilovoltio bat baino tensio gorgokoa duen hornidura hoitan, jakin behar dugu P6-en, 6. denbora tarten bakarrik kobratuko dela, eta induktiban aipatu dugun bezala, energia aktiboaren euneko 20 gainditu beharko dela penalizaziorik jasateko. Honen ingurun esan beharra dao CNMCek kontrako, penalizazioen kontrako alegazio desente jaso ditula, eta momentu hontan ez dela inongo gehigarririk aplikatuko, nik uste oraindik ebazpen fasen dagoalako, beraz publikatako kostue 0 izango da, esan dezakegu lehendabiziko fase hontan behintzat ez dela penalizazio hau indarren sartuko. Aipatu beharreko baita ere, 6.6 TD tarifa hauetan, lehen esan bezala, periodifizio berri edel. Oituta daude hornida hoitan 6 denbora tartekin lan egitea, baino zentzu hortan eta urteko egutegi hortan aldaketak izan du dira. Eta 3.0 TD eta 6.6 TD tarifei eragiten dien potentzien penalizazioan ingurun, esan behar dugu, lehen aipatu baldin badugu ere, kontutan izan behar dugula fakturetan atal berri bat bezala agertuko diela penalizazioak. 15 eta 50 kilobatio arteko kontratutan, maximetroa duten 15 kilobatiotik berako kontratoak barne, lehen aipatu ditugun etenezinek dien hornidura hoitan, penalizazioak momentu hontakoan denbora tarte bakoitzen eskatutako potentzia maksimoan araberakoa izango da. Baina alde batetik kobratuko zaigu kontratatutako potentzia eta beste alde batetik penalizazio hau. Aldaketa pare bat daude. Lehen, badakizue, 85 iristen ez baldin baginen, kontratatutako denbora tarte horretan kontratatu potentziare iristen ez baldin baginen, 85 kobratzen zigutela, gaur egun beti fakturatuko da kontratatutakoaren 100%, eta penalizazioa leno kontratatutakoaren 105-etik gora hasten zen erregistratzen nolabait. Gaur egun 100% gainditzen den momentun izango da penalizazio hori. Eta beste modu batera, 50 kilobatiotik gorako kontratutan, hau da neurketa tipo ezberdine duen kontratutan, gehiago potentziak ordu laurdenero penalizazioak izango ditue. Hau da, ordu laurdenero neurtuko die potentzia horik eta gehitu eingo die penalizazio horik. Kasu batzutan eta kontagailu batzutan gertatuko da ordu laurdeneroko erregistro horik ez izatea, eta kasu hoitan ordueroko erregistroak izango dienak ordu laurdenera izaten bukatuko. Eta besterik gabe, mila esker eta galderen salara pasako ga.